Gabonok, Patrizia Vitali, ongi etorri txorienera, eta hemen gaude, esan dakoa, osteguna dugun hontan, bi errezeta biralekin. Hiru errezeta biralekin. Claro, a ver, guk, Patrik eta nik hor lan izaten dugu, bakizue lehenengo errezeta beti luzea egiten dugula, eta ero bestean motza, eta errezeta birala zerbait baldin badukate da, direla normalean, oso askarrak izaten dira, eta horri bili behar izaten gara gero, saltzan bat gehitzen, ero ez da izan, da nik inditu dana da, bi errezeta batean. Bai, nik pentsatzen dut horregatik iten dira biralak, ez? Azkenean kontsumitzeko oso askarrak die, 30 segundutan ikuste dituzu, eta gero ematen dago bai, etxean 30 segundutan ez, baina, 5 minutu edo 10 minututan egin zeik oran askar. Hemen gu gaur ingo duguna, holako, afaltzeko, ero, afari askar bat esan dezagun, eta ingo ituguna da, arrautza sandwicha, hori bat izango zen, eta beste izango zen, patata frijituak irugiarrarekin eta gaztarekin. Honek nik hau sandwicha behintzat askotan ikusi dut, eta esan begietat izartzen den zerbait da, eta patatana eneukan ikusita, baina, patatak ikusten dituzunean ere, gogo emango dizu hauek etxean egiteko. Ziur baietz. Nola ingo ditu? Lehenengo ingo duguna, patatak zuritu, moztu, uretan garbitu, lehortu eta ero frijitzen jarriko ditu. Gero bestalde saltza egiten jarriko da. Horri, maionesa bati, esne gain lodia, esne moztua, baratxurri lehorra, kipula lehorra, piperrautza, gehitu eta ondo nasi ondoren geroko gordeko dugu. Sandwich egiteko, zer ingo du? Lehengo irabiatu bi arrautza, sartagin handi bat gurinarekin ondo guzti, eta arrautza biek sartaginera bota. Bi ogi molde bertan jarri, gero buelta eman, eta gazta jarriko diogu urdai azpiko egozia, eta horrekin sandwicha montatuko du, ez da egin nola, baina zerbait aterako da, eta zerbitzeko prest, eta gero irugiarra frijituko du, eta pataten gainean saltza horrekin, eta tipulinakin, eta holan, listo. Esan pausu asko dauzkagu, horrela ikusita, ematen du pixka luzea dela, baina, askar egiten den zerbait da, ikusiko zuen. Etxean ingo duzuela, bietako bat, seguru. Bai, hori da. Azkenean, hori, beti esaten dugunak, ez? Igual, zuk esan duzun laburpenian, hor, ikusi zeik lau bidixo. Lau bidixo, honek errestekin zeizuk, ikuste duzu sartzen zara Instagramera edo TikTokera da holan, eta honek viralak itxen dien errestak, ikusten dien, 20 segundutan da, batzutan izaten da, pa. Sekuentzia bakoitza segundu bat, batzuk ez daue ahotzik behartzen orain zuk errexau kontsumitzeko, da izaten die oso askarrak. Zuk honek patatak, ez tozu benetan sekula probau? Edo etzakotzen honan entzun da? Hone zer, horre patata rantxeroa gero... Bai, hori badau, haurako kate famatu bat, ez dugu publizidarik ingo, baina, jakingo daue, zein dan. Eta patatak itxen dauena, hori laberatu salsa rantxera batekin, iruiarakin, gaztakin, da horreko oso famatuak izan ziren. Bere egunian da... Ez ditu probatu ez. Lehen, laburpenean ez dut esan, gazta botako ditu, eta labean bukatuko ditu orduan, gazta urtua. Hemen, zuk esan duzuna, nik ikusi dituen batzutan agertzen da, ez da egit, txedar gazta, ez da egit zer. Hemen egia esan, eta bai agertzen askotan idatzita, zer botatzen dioten, ez? Bikoiaraka da, piperraz, bikoiaraka da, baratxuri lehor. Hori, baina gero, eta ero batzuk, errezeta jartzen dute azkenean. Hemen, gazta nik sartu nintzen da, nik aukeratut gazta hau, baina zube bakoitzak nahi duzuen aukerat. Eta nik aukeratut horrako lau gazta nasketa daukan horrako gazta bat, eta hoxe erabiliko du. Ingo borduan, nik ez duten entzun da, hori, arrautza sandwichana. Ez dut ikusi? Ez dut sekula ikusi. Da, hori, gaina montatzen dute hori, esan dago, botatzen da tortilla frantzesa bat ingo bazen du moduan, ez? Bai. Gero hartu, eta gero hemen ogia jarri, buelta guztiari eman, eta geratzen da ogia azpian, eta gainean tortilla, urdai azpikoa eta sandwich misto batein, eta bildu hori, eta geratzen da azkenean, tortilla barruan. Bitxia da, eta egia da, hanik Instagramen, Facebooken, hainbat okitan ikusi ditute horrela. Probauko da, osagaiak ikusi txabe, batek esango da, nik hori itxen badak edo bai. Askotan ematen duzu horrek errezetak eta batzuk zaiak izaten diela, baina honek lehen Julenekin gure gidoilarixakin berbaitzen gabizen, eta berai, etorten jako burura bere Erasmuseko garaiak.
Ez Erasmusen olako, bueno, ikasle izan, da pixu baten bizi izan, eta han, itxen zauela asko, ogitartekoak, tortillak, dalako gauzak orduan. Aukera hau jakin ja, behitxu, ingo zauela, pare bat aldiz. Bai, egia da, olako osagaiak eta, bueno, gazte jendearen etxetan, oskailuak zabaltzen dituzunean. Eta ezain gazte, Eta ezain gazte. Nik uste etxe danetan, arrautzak, ogixak, Bai. urdai espikoa eta gazta, Bai. Etxe danetan dauzela €1. Bai, gero maionesa ere etxe gehienetan egoten da. Bai. Hemengo irugiarra askotan, bai. Eta gure, bitu, ogitartekoa patatak ez, baina, nik pentsatzen sandwicha hori, inbiesun ogitartekoa, hori bai dela gauza bat, gaur bertan produzeike. Bitu, gaur txoriene ikusi, egin errezetia, atar argazkixa, bidali txoriene abildua eitb.eusera, eta emango tzugu sari potolo bat. Gure maitasuna. Hori da. Bueno, patatak hemen, pixkat almidoiak enduko diogu, eta holan askeago geratuko dira, garbitu ingo ditugu, baina, bueno, behin baina goietan esan duela, beti patatak urakin ero garbitzen dituzunean, gero jarraian ondo lehortu, ze bestela, gero etortzen dira hemen negarrak eta... Dantzak, olio dantzak. Hori da. Orduan, gero trapu bat hartu behar da, eta konbeni da, ondo lehortzea. Jarriko dut hemen ja, dagoeneko olioa berotzen, eta gero lehortzen jugunez. Oso ondo. Bueno, eta gero errazeta hau itxeko, nik ogitartekoan nabil, gero pasauko gara patatera, baina, bueno, ogitarteko itxeko baten batek esango da, baina, hau ez da egidan oso osasuntxua. Azkenean beti izaten duguna, osagaien arabera eta osagaiak kalitatezkoak aukeratzen badituzue, bitxo, geroz eta hona arrautzak, kontatu dutzu dugu, behin baino gehiago da, hori zenbakixena, ez? Hasieran agertzen den zenbakixak. Bai. Ogixabe bai, geroz da integralagoa izan, da geroz da, bueno, osagai onak auki... Eta gehien bat, nork egin duen nahi dut esan moldeko ogia, badaude batzuk hobeagoa, baina egia da bitu, hemen txorieneko lehenengo denboraldian etorrezan idoia, batana ogia hau abadinan dauka, eta bera zera moldeko ogia egiten baita, eta baserriko moldeko ogia, ez? Berak egiten du, ez? Eta, bueno, horako ogi bat ja... Ez da saltzen duten horietakoa, eta, bueno, beste saltzen dutenetan, badak esaten duguna beti, osagaiak eta ikusi. Hori da, osagaiak irakurri eta batzutan jartzen dago, ez, sukria, olioak, eta bebai, koipiak, bueno, dauzki danetarik. Batzuk onak, beste batzuk esainonak. Baina hori, zigorrak esan dauen bezala idoian kasuan, nik bezagutzen dut, nik algortan ogixa erosten duten lekuan beha, azten die, euren molde ogia eitxe. Hori da. Bilun bebai, bueno, ziur nau Donostin Gasteizen Nafarroan, da Ipar Euskal Herrian bebai, aurkitzuko zuela, okindegi onak, moldezko ogixak itxen dauenak. Urdai espikua, geroz eta portzentaia handixagoa auki aragixana, askoz bobeto. Azkenean, gomendatzen da, 180 gora, baina, bueno, fijatzen basarie, supermerkatu askotara joen da, zail egoten da, joaztan zara ikusten da, igual, 160 aragia da, edo 70 kasu honenetan, eta gero, 130 almidoiak izaten die, patata koipiek eta zer ez du esan? Auskalo. Orduan, hortan bebai konturatu bizarie da ondo ikusi bitxuzue osagaiak. Eta gero gazta, batzutan bebai, esaten diolako plastiko pusketa kerratu batzuk, saltza itxustenak horrek trantxeteak, lehen deitzen zienako lan plastikozko poltsatxotan. Da, bueno, alik eta gazta finena izan, zuek moztu xerraton, da hori erabili. Esnea moztu behar dut. Errezeta hontan, erabiltzen da, esne moztua, krema agri edo deitzen dana, hori, bueno, hemengo dendetan da, ez da horren ohikoa aurkitzea, baina egiten baduzu hartu. Eta holan, esneari, tanta batzuk, holako txorrota bat, limoizukua bota, itxengo du hor minutu batzuk, eta bere hori bera moztuko da, eta emango dio behar dugun azido puntu hori, ez? Eta bien bitartean jungunez, bueno, hauek, hemen egiten, pixkanaka, eta ero oinotu zait, berez errezetan, sandwich egiteko, oinotu zait, momentuan, egon naiz behiratzen irugiarra nun egin ze sartaki zikindu, eta esan dut, ez, ingo dut, tortilla egin behar dudan, sandwich hemen sartaki hortan, gure irugiarra, azkenean txigortua nahi dugu, hemen ingo dut, eta ero, koipeak enduko dio pixka, baina utziko diot, eta tortilla horri ingo dut. Orduan izango du irugiar zapolea. Da horrek emangotza, bere ikutua. Bere puntx. Hori da. Eta gero, esan duguna, osasun nahi da laburuz berbaitzen, ogitartekoakin nabil, ez patatekin, patatak beste kontu badeie. Baina, bueno, azkenean badaukagu proteinia, arrautzena, urdai espikuena eta gaztana, badaukauz karbohidratuak hau ogixakin,
arrautzan gorrikuak bai, emongotzako ipia, da gero erabili dugun olixuan ikenak izen hau irugiarra jarri bizotzala. Hor gurinakin inbar nuen, berez gurinakin iten dute, Bai, berez gurinakin iten dute. Gurinak edo olixuak emongotzan, ikutua? Baina, ontan ja irugiarra portxatuko dut. Edo nasketia, bixen arteko nasketia betzan egun. Eta, hau, afaltzeko lan, ogitarteko hau, entxalada gon batekin, ez? Hau, Harvard platera, zuk ezagutzen dozu. Zin da Harvard platera? Harvard platera da, betxu, zuk hartzen dozu platero bat, eskelen gugunean... Bai, izan proportzioak, proportzioak, eta orduan esaten daue, hau, 150 izan bidiela baraskixak, bai. 125 izan bidiela zerealak, hau da, ogixa, edo arroza, pasta, mijoa, mijoa, hau, harto txikia, eta 125 proteina, hau da, urdai espikoa, arrautzak, aragixa edo arraina. Orduan, hortan jarraitxuz, hemen egongo zan ogixa, hemen urdai espikoa eta arrautza, eta hemen lagundu biko gauen, entzalada on batekin, ez? Patata barazkia dira. Ez, patatak, behitxu, Harvarren gainera jartzen dituzte olako mesu periferikoak deitzen dienak. Eta badauz olan mesu batzuk jarritxa. Eta barazkixetan argita garbi jartzen dau, patata eta boniatoa ez dira, edo ez ditugu barazkitzat kontatzen. Barazkia dira, izan. Badira, baina Harvarreko platerean. Hemen, nasketa ziko nahi saltzaiteko. Piperrautza, baratxuri lehorra, eta kipula lehorra. Gero, azpian maionesa, eta hau da, esnegain lodia ero saltzen dutena. Hartu, hau naziko dugu, eta gero gehituko diogu honi, esne moztu hori, eta hau izango da, gero pataten gainean, biberoi batekin ero, bustiko dugun saltza, piperrautz pixka botako diot, gatz puntu bat ere botako diot, eta oliba olio txorrota da bere, ni ere botako nioke. Bakizu, gaur egun nik horienekien. Gaur egun jatetxeetan horren ospetsua diren jatetxe guztia dauzkate gutxienez 20 biberoi. Saltzako lan goi mailako jatetxeetan, da paintzeko da. Hori nun okurtzi zitzaian, hori Adria izan zan sartu zuena, berean aia, egon zan Nueva Yorken, eta txakurtxo beroak, perrito kalienteak ikusi hori zuen, nola saltza botaten zioten frufru horrekin, da zan zuen, ostra. Horrekin saltzak eta holan marraskiak gero, eta horti dator, goi mailako sukaldaritzan, erabiltzea biberoien erabilera, eta gaur egon esan dagoa, jatetxe guztietan daude, ez da izema biberoi, izate dituzte Maria bainuan, epeletan, gozo gintzako badia hotzean, eta horiek apaintzeko, eta horti dator. Abitxu, zuek ontxe etxian batzuk erosiko daue, holako basarretan da. Ez da, ikusten da, hasi ikusten da, pixkan moztu dala, moztu inzaigu, esnea hori hasi da mosten, eta hau da nahi dugun puntua, mostea gu nahi dugu mostea kasu honetan. Eta hau izango da, gero, saltza moduan, ikusiko, biberoi batean sartuko dugu, erailiko dugu. Lehen zigorrek aipatu dago ez, berak erabili dauela olako esnegain lodi bat, hori supermerkatutara da dendetara joaten bazere, creme fresh bezala saltzen da, holan bere izen frantzesakin, eta bestia, hori esne hau limoiakin, buttermilk bezala ezagutzen da. Hemen nik bakarrik ikusi dut olako denda alemaniar batzutan, da supermerkatu alemaniar batzutan, baina oso gutxi. Ez da holan gauza bat oso ohikoa, beraz, etxien be, hori. Esnia, da limoizuku apurtxo bat. Eta osasu antxu aldera errezeta hoitea, saltza hauek prestatuak saltzen dituzte baita. Baina, zer esadan, norberak etxean egitea, orduan, aukeran, eintzazu ezuek etxean. Hau, galdera bat inbinotzun, ze hori ez, lehen julenekin berbaitzen, berak Erasmus garaian da seko sinatzen zauen gora eta bera, da hori ez, holako, ikasle errezetaen artian, nik aldetu binotzun, zuk ze kosinatzen zenun ikasle zinenia, baina karo, zuk sukaldaritza ikasi zenun orduan, ez dakit galderak balixo dauen. Baina gu, ginen ikasle guztia modukoak, pasta... Bai. Sukaldaritza ikasle bai holan dabiz? Ingozuek gauza dotoriauak. Eltzekariak daia, bigarren nivela, lehengo nivela da, pasta tomatiaz da txoixuaz, da, Ni kontua da, ikasle etxe batean sekula naiz bizi izan, lehioan ikasten nuen, orduan junda etorri egiten nuen egunero batik, eta gero bai tokatu zait, bizitza jatetxetan lanean egon izenean, egoten ginen praktika egiten jatetxe honetan, eta hor, jatetxea jartzen zigun etxe bat, ez? Eta etxe batean, han ginen, praktikan egoten ginen gehienak, igual, 8 gazte,
baina jan eta dana beti jatetxean egiten genuen. Claro. Eta jai egun etxera joaten ginen. Orduan Bertan kozinatu ez gendu egiten baina inoiz, ez zinen joaten igual, juergan, da lagun baten pixuan geratu da... Dan ze kozinatzen zan ikusten zinu, no? Hori anaiakin da, nik olakoetan bakarrik izan da Gasteizera joan izan gara, Gasteizeko ostegun famatuetara. Bai. Eta bueno, nire anaian etxean da, egia esan, nire anaianeko beti fina izan da, eta bereia bazeukaten arginan aurrenetako liburu bat, orduan atera zuen aurrenetako... Baina hori ez da eredu holan ikasle pixu batena, Baina liburu hori benetan, liburu hori etxean da, liburu hori, eta orain dira euskaz hartuta bitxarteetan, papeltxoa berei gustoko errezetak, eta egia da, ziren betiko klasikoak, baina errezeta interesgarria daude, eta daude, ez da izen bat errezeta daude liburu hortan. Nik ez dut esaten Nik ez dut esaten ez tienik errezeta interesgarrixak, ez errexak eta ez. Baina ezagutzen baduzue, errealitatea edo gehienekua... Gehienekua? Ikasle pixuetan eta kozinatzen dana da, bueno, Nik lagun baten pixuan egon ginen, lehenko eta sartu zukaldean da espagetia zintzilik. Eta esan dien, zertako da hori? Ez jakiteko inda dagoen. Itxatzita geratzen bada inda dago. Bale, oso ondo, hori txerrikeria da, baina bintzak gero jaso... Paretan hobeto ez. Ez, bai, teiatuan ez, baina oso politia geratzen da. Ja, eta pixuko jabeak ez dizu ezer esaten. Ez ditu ikusi. Gero, arraska dena platerekin beteta, tola. Eta, harrikoan no zeiten duzu. Ez jateko platerik ez daukagunean, orduan dena garbitzen dugu. Bueno, hori ja, zikinkeri kontuekin gabe. Zenik sukaldaritza kontuekin da ibilitza, bueno, hortik nahi nauen jo. Nire gisa esan ikasle nintzenean, itxen itxun pila bat. Bai. Bueno, lehengo oiaskoa labian, pila bat itxen zan. Bai. Txian olan, lau bizi ginen pixuan, da orduan itxen gauen oiasko bat, eta paparra bat bakoitza, paparra da izarrak lauzien, da orduan banatzen gauen lauten artien, da oiasko herria pila bat, eta gero nik bizilagun italiar badaukat, nire gurasuen etxian, san, Maria Pia, eta berak erakotzen doztan, espagetiak, tomate saltza pikante batekin, eta hori pila bat egin dut nire bizitzan, arrabiata erara, holan, antzerakoak, eta horrek pila baten ditut. Beraz, bai, nik oiasko eta pasta bakit ikasle errezeta tradizionalak. Bai, oin, bueno, ia da, kursoa hasi barri, eta nire inguruan ja, nire adineko jendea, baina seme alaba dauzkate hori, baina unibertsitatean hasi berri, eta horri bilidera erotzen, bueno, iasko kursoan ja erabaki zutenean Gasteizen, Donostin, ero pixua bilatzen da ez da izer. Eta oin taperrekin dabiz. Eta oin, taperrekin, liburuak oparitzen, errezeta liburuak, eta gaur egun, errezeta liburuak ez da ino oparitzen dituen, segia da, baina gaur egun, milak tutorial, gazteak gaina mobiak indaude guztia. Orduan, honek flipla, hau ondo txigortuta nahi dugu, orduan, noin, jetxiko diozua, eta poliki, hemen jungo da, txigortzen. Bai. Pausuak egiten goaz, gero hori behar dut, bien bitartean, tipulina, xe moztuko dut, eta geroko, ja, prestutziko dut. Gorde apurtxo bat zenik bio du gaur tipulina. Nik pentsatu errezeta biraletan, tipulina egoten da, modan dauen berar usaintxu bada, beraz bai badau. Eta, ematen du freskura. Bai, emoten dutza dana. Gero, karreria saldatu nauen, da besteratik hasi nauen, deitzen zala lidergo ekintzai eta berritasuna, hori, lehin famatua, eta han, egon nintzen lehengo urtean, napolitanak eitzen eta patata tortillak. Napolitana, txokolatezko napolitana? Napolitana egunero, goizero, tortilla patata bat, eta napolitanak. Norentzako? Zein, Finlandian bizi nintzenean haitzen itxun saldu, beste ikasliei. Dirutxo bat ataratzeko, bakizu. Eta hori biltzen ditzen, goizero. Eta zen moduz arrakazta zeukaten? Dana saltzen zan. Bai, Beraz, saldu da, egin da saldu. Garestia Finlandiaz? Nahiko garestixia horregatxik atara bizan, lan diru apurtxo bat. Bakizu, Euskarretik basoiaz, areta geixo. Eta patata tortilla ezagutzen, nik uste dut patata tortilla gaur... Erasmusek hartzen zabiela espainolek, baina, nik hor negozio ikusi nauen, bakizu, da horazen nintzen saltzen. Eta hola xe? Oso ondo, tipulina, hau ere, moztuta. Patatak nik iten ditut holan, lehengo zu motelean, pixkat, ertainean motelera botaten, eta ero ja, ikusten ditudanean ja niko bigun daudela, ero ja ondo erregozita, segun, momentuan jan barbaituzue,
eman berotu bat, eta listo. Bestela jatetxetan egiten dana da, puntu honetan ateratzen dira, kanpoan izaten dira normalean, eta ero, eskatuala, jendeak eskatuala, olioa beroa izaten dute, eta ematen zaie gorritu bat. Eta horrekin lortzen duguna da, patatak barrutik biuna egotea, eta ero kanpokaldea ondo txigortuta. Eta bigarren rasta honekin, honek patatak oso ospetsuak dienak, frankizia bateko patatak, horrekin oso lotuta, badaukie Kanaria Luartetan, patata batzu deitzen dira papas locas. Hau da, patata erotuak edo patata soroak. Eta patata horre daukie, nahiko lan oinarri antzerako, patatak daukie, irugiarra daukie, irugiarra edo urdaiazpiko puxketak, oiasko paparra, gazta, niputze du etxia, nolan frigorifiko zabaldu da, handaukozun sobra danak patata gainean jarri, gaztaz... Garrantzitsua gazta, ondo... Gaztaz tapatu, da laberatu. Da papas locas Kanaria Luartetan. Beraz, igual frankizia honekin, ez dakit norrek kopixauko zauen nor, baina hor dau gauzia. Kontu da, patatak, gaztaia, tartean daudenean, normalean gozua. Saltzak, oikoak, oin etxean, gure etxean, ziapea fuerte sartu da, eta ziapea desente jaten da, ketxupa izaten dugu gure etxean, ketxupa. Zeratik, ez? Horbe, ketxupak badaude. Garestiagoak eta merkeagoak eta hobeak eta txarragoak, eta etxean, txorienen behin baino gehiotan ketxupa egin dugu, orduan, ez daukazu aitzakierik, intzazu zuek, eta horiek erabiltze ditugu, eskara holan, maionesa... Ni maionesa geixen gustatzen gatena, eta ketxupa, enaz oso salia gixa esan. Txikixan nintzenian besta, Zein? Ketxupa, ez jatin ez. Bueno, noixian behin bai, baina adiz patata ketxuekin, etxu hori bai da, holan, eztabaida bat, bikotian. Bai, ero ez, ketxupa, bai, ero ez. Bai, eta nik esatu dut, bota aldamenean, da, holan, nahi dauenak, hartuko dau, da, zonei gustatako dana jartzia. Ez. Saltzak aldamenean. Holan, kakilotxo baten, poli-politx. Bai, eta lagunen etxetaratan inoiz juna, eta hori garai batean zan, Roquefort saltza, azpizuna Roquefort saltzarekin, ez da izan? Roquefort saltzarekin. Oso ondo, bai, aldamenean jarri. Ez dana gainetik hartu eta dana Roquefort saltzarekin. Nahi izan eskero pixka botako dunek iskinaten, bustiko dut horra azpizuna, entrekota dodan alakoa, lan dana, eta horako geruzaba gainean. Modan egon zan. Eta zuk frankizietako lan janarixak eta ezagutze dituzu, salia zara, ez... Ni holakoetan, bitu, honek, Turkiarrak eta gustatzen duruma eta holako... Kebapak eta gustatzen datu? Bai. Noizian men juten gara, eta gero egia da gero, zaude, 2 ordu, 3 ordu, saltzak gora iten dizula eta... Eskenetako hori da, nik uste dut ez dutela holan, moskor egon barik, papejan. Denetako da, bixamonan zaporia. Alberto da atun entzala, holako handi batean saltzen duten atun entzala. Ez dakit atuni daukan, esan ez dakit atuni, enaiz inoiz kontuatu atuni daukaten. Baina, izena atun entzala dauka. Gero kamaretik kanpo ingotzu dut txiste txar bat. Vale, ingo du. Vale, Patri, jasoko da pixkat, hauei, utziko ditu hemen txigortzen, da ingo du gero papel gainera atara, patatak ere atera ingo ditut, segera izango da azkenengo momentua ja gorritu bat eman, da gero labean bukatu, eta labean berotzen egiten ari dien bitartean, gure sandwich, erakutziko dizut nola egiten den sandwicha. Ea nola atatzen zen. Bueno, patatak, listo. Horrek ero, azkenengo momentuan labean sartuko ditugu, labea daulka 230 gradutara ero, eta gaina goitik beruarekin, eta joango gara sandwicha egiten. Oso ondo. Sandwicha, ze atatzen da, arrautza pare bat. 3 ingo ditut, berez bikin, da, baina gero botako diot neurria. Hola, estaltzeko eta ondo pentsetan gat. Hau, frankiziako errezetak eta gabizela, badau YouTubeen gizon bat, Joshua Weissman, deitzen dana. Bai. Eta, nire bere bidixoak pila gustatzen gat, ze atzeitxu, ez dakize kateetako hamburguesa famatua. Da, erositzen dau, beten da gara, emoto dutza holako, ginkada bat, ez dau. Gozua dau, baina hobetu leike. Hoi ez etxera da, etxien agertzen da dana itxen. Eta gero bukaeran, beste bat erosten dau, eta agertzen da, kate famatuteko hamburguesa hori, argazkixan oso ikusgarri dela da gero zuzenian, ez da, nahiko kaskarra da, eta gero aldamenean jartzen dau berakin dauena, da joe. Aldea, kristona da. Hone patatakin ziur, berdina pasatzen jakula, beraz, adi. Behin junitzen olako
toki bat, lehenengo aldia jo nitzelolako hamburguesi famatu batera, kuadriako batekin, txitxikin. Eta hartu, eta nik olako bat, eta bera, bi? Noaz, bi, eta hartu, eta ikusiko zu gero. Irekitzen du kaja, beste donde se txiga izan, argazkikoa ez da, hau, saldu dira zuena. Bueno, gatz pixka bota diot, gazta, beldur gabe, basta. Eta berez, bera, saltzarekin sartzen dute, baina nik ingo duena saltzak gero botako diot. Osondo. Biberoian daukat, ni ere badakizu, esaten maite hau horrela inbar da, nik beti alderantzi ziten. Da, bere ikutua. Hau, labera da, eta bitu, ingo duena bere beroarekin utziko dut. Ez dute egurra emango. Eta hasiko gara egiten. Osondo. Padre, hemen, honen parreratz bota hor ditu. Ze ba? Badauka lehenko koipea, ez, nahikoa. Bai, bauka. Aputxo bagia nahi dutzazu bota? Badazpada? Ez, nahikoa. Venga, denbora zauz, Ez. Bueno, orduan, emango dut, egur, hain daukat zu ertainean, saspira jarriko dut. Gureak gehiengoa beratzia da. Orduan, berez da. Fuerte irau. Horrela, geruza fin bat, hartzen dugu. Busti, eta horrela, txak. Bitu. Eta oin, zua jetxiko diot, zen nahi duguna da, eitea. Eta denei, plom, buelta manbarreo. Torrija bat edo izango bazan, torrija gazi bat edo izango bazan morua. Bai, berez, ikusi behar dugu, hemengo hau da puntua, Einda dagoela arrautza, einda dagoela ikusi behar dugu, eta gero izango da, buelta ematen diogu, eta gero, alde bakoitzean, gazta urdaiazpikoa, bakotza nahi duen betegarria. Osondo. Bueno, ontxe, honek, errezeta biralak eta, zigorrak itzen daben bitarren, nik moztu behar esango izut, baba. Osondo, errezeta biralak, errezeta bizkorrak izaten dien normalien da, itxeko errexak, eta gero zeta denbora gutxi hau pasatzen dugu sukaldian. Baina ez da sukaldaritzan bakarrik, moda hau azkenean bai modan dau, ez modan dauela baizik eta airropan da jaskeran, lehen denboraldixek irauten zen 10 urte. Jantzi binez mozorrotu binau zau, ez dakit, 20. hamarkadan, edo 70. hamarkadan, holan kanpanakin da loredunakin. Gaur egun, denboraldixek irauten dabe, edo modek irauten dabe 2 aste, jantzi behar naiz, iraieko modarekin, iraieko modan, ero... Urtero pila bat aldatzen da. Baina bizitza orokorren danea da azkarrera doa. Bai, hori oso azkar da, ontxe gainera influencerrak baino, Txalo bat, padre, txalo bat. Influencerra zeiten ze? Ontxe badauz, sortu die, influencerra dauz, eta beste batzuk non deitzen jakien desinfluencerrak. Hau da, influencerrak normalian, itxen dotzue, saldu itxen daue gauzak edo promozionatu eta publizidadiain gauzak erosteko. Azkenean, zuk adibidez, hori bizikletan da ibiltzen zaren moruan, ez da? Ikusi hotzat, ez da, bizikleta barri bat honei, da publizidadiak funtzionatzen dauen bezala. Eta ontxe batzuk, hori inbiarrian itxen daue, bultzatzen daue jendea ez erostera. Hau da, influencerrak diek jasangarritasunan inguruan, ez da? Orduan esatotzue, betxu. Ez erosi horako espezia pote bat gero bakarrik apur bat erabili biosuna da, gero estosuna gehiago erabili behar, ez? Azkenian, erosi bakarrik einbiosuna. Edo alderantziz erropa, bitxu, ez erosi erropa bi astero. Inolako armaixo bat, erosi bakero bat, ez dakit, jertze bat eta zapatia pare bat, eta hori erabili da, edo, da holako aukera desberdinak. Bueno, ez da txarra, Osa, nahi dut esan, gomendio onak ematen behitu uste? Bueno, hau ikusi duzu, azkenean, ematen du ez da eta nik uste nuena, lehenengo aldia da iten duela, nik uste nuena, hau etxean egia esan, espada, nahi nuen, honi bueltatxo bat eman, eta etxean egin, segia da, ikusten duzu bideoa, desatezu, hori txupauta da. Eta nik duda neukan beldurra hori, buelta emateko garaian hasieran, nola emango nion, baina, Ez, kurioso geratu da, Kurioso geratzen da, eta ikusten duzu, azkenean, bi aldeak arrautzarekin bustita, barruan tortilla dauka, urdaiazpikoa, batzuk letxuga sartzen diote, tomatea, horrerdian. Hori aldamenean jarritxabe, hori da, bakotza nahi duena. Eta ontxe gainera alabeko patata dauzka. Eta orain, betxo, ez diot, ez da pira. Topera zegoen, eta piztu ere ez dut egin, eta orain, honi, hau itzalduko dut, gaina holan beroa pixka barrura sartzen da. Oso ona. Hemen, irugiarra txigortu eta... Zuko lako, kate bate zabaltzen bozu,
Aukiko zen arrakasta, Gure saltza. Patatak zigor erara. Bueno, zigor. Tipulina patri utzi behar diot. Zogo xuak. Eta beste plater batean orain aurkeztuko du gure sandwicha, erriti moztuta. Oso bueno, saltzia holan hartu datzamarrakin. Oso eta holan plater kombinatu bezala bai. Sandwicha alde batetik, gero, esan dugun entzaladia holan, apurtxo bat eta patatak, etzan txertu egun golan afari bezala. Hau bai, hau afari eskarra baina, bixak itxen bozue, bueno, hartuko zue, bai, ikusi dozue zuen denboria. Bai, biak egin eskero, azkenean, bueno, patata batzuk inber ditugu, sandwich. Ai, txoriene! Ez fagoa erretzen, eskoa erretzen ditu. Ba, hemen daukazu gure, arrautza sandwicha, eta beste batzuk, gure patata frigituak irugihar eta gaztarekin. Zein probako lehengo. Ba, betxo. Ai. Dana da, berua, erditi moztuko da? Ni patatara ja, zuzenian. Betxo, hau da, irudi horietako dana gazta urtuta. Bueno, biteli. Mitxe, gaina betxo, hau da, tamainua, holan, urte betetze festa batero antolatzen moduzu, Bai. Patatak oso goxuak. Bai. Eta... Hado. Beruari eman dio horrena da. Oso goxua, bai. Eta hau aurkeztu beharko genuke. Ez da, dana plater batean nahi badugu. Tak. Bai. Hola. Zuk zerbitzatu nik jate duten bitartean, Hori da. Hau lantaldean zako. Kipo, bello. Eta horrela ja? A ber, nola esan platerre hori esan diazuna erdia barazkiak eta? Bai, Harvard platera. Igual tipulina gehiago bieko da Harvard platera deltzeko, baina bueno. Bueno, pixka deia. Hemen izango zenuten gure Harvard plater bikaina kasuntan. Bai, fedea ematen dut. Oin, zuze prestatu behar du, Patri? Nik prestatu diot, gure eguneko 3. errezeta birala, eta da ramen sopa sobrekua. Erreza. Eta eguneko 3. errezeta birala da ramen sobre sopa bat. Hau da, sobrien eta etortzen dien honek fideuak. Gehigarrixekin normalian da, hau itzen dana, edo, paketean esate dutzuna da, hau, uretan sartu, gero, gehigarri bat jarri. Hauz batzuk ere kartzen dituzte. Hauz batzuk, eta honek hautzak izaten dien normalian, hori, salda horrek arratutxotan eta egoten din salda, belar lehorren bat, da, holan. Eta orduan, jendiak interneten indagoena da, hau, baina, apur bat ondu. Hau da, arrautza purtsu batekin, gurina, olixua, da... Bai, azkenean berez sobre horiek bakarrik ekartzen dutena fideua eta hautzak, besterik ez dute ekartzen. Hori da, orduan itzen dagoena da, zeo solan, goxua, ez dakit, probauko da ikusiko zelan ataratzen dan. Vale. Bai, hori da, feitu, badauen, ebikotean lagun bat, kuadriako batek, da, itxura, hola, zuk esaten duzu, bera, sukaldari hona dala, ez tozu sinistuko. Eta esaten da, niri ataragat pizza super goxua da nik, eta zelan itxe duzu. Da eroste dut horrek, izostutak eta etorten dienak, baina ez, oinarrixa, osea, dena, gainean... tomatia gaz, eta gero jartzen da tomatia gaz, eta nik. Da hori da, pizza super goxua. Bueno, hau izango da zehozean zerako. Bueno, badau, nun zan, Martin Berazate egin dauka, bere errezeta liburu batean, bai? Sobreko patata pureak nola hobetu. Bai. Hora, patata bakarrik, azkenean hori izaten da, eta han jartzen dizute, pure hori bota ur eta esne pixkaten gainera, eta ez. Hone jartzen zizu neurriak hor, behar duzula esne gaina pixkat, esne ez da izen bat, gurina ez da izen bat, eta horri sobre batero gehitu, eta horrekin patata purea hobetu. Gaur ingo dugu, ramen sopa hau hobetu, eta kontako zuzadan hobetuko dugun. Lehengo ramen fideuak bere gehigarrixakin egosi. Gero dana zartagin baten jarri, ura purtxo bat bota eta gurina eta berakatza gehitxuko. Arrautza bota, nahasi, minutu pare baten kosinatu eta gero ingo duguna da tipulinakin zerbitzatu, zukutzitako tipulinak. Ordan zer da, arrautza naski bat, revueltoa izango zen? Baina ramenana? Ez, arrautza azkenian bakarra dauka, ez dakizedan. Zuk esan duzu sandwicha hori lehengo aldizen dozula.
Bai. Nik hau bai lehengo aldiz zingot. Beraz, proba da, gero, onataratzen bada, behitu. Etxean errepikatzeko aukeria egongo da. Bueno, bagu, ramen egia zen, gero, sobre, sopa hauek gero, eta ezagunagoa dira hemen, da egia da, Japoniati datorren errezeta bat, eta han guk egia zen... Zapore pila bat dauzela gainera. Pila bat, jatetxeak, jatetxeak berezeki ramenena direla. Bakarrik ramena saltzen dute, eta hainbat ramen barietate dauzkazu. Eta argazki horietako, sopa hauen argazkietako bat, bai izaten da baita oso ohikoa, horrelako arrautza egosi bat, ero hor gainean aldamenien jarrita, eta, bueno, esan dagoa, daude, ez da izen bat errezeta, eta han politia izaten da, danak bere argazkiarekin etortzen direla, ez? Ordazu, ja, bueno, ulertu ez duzu ulertzen ezer, jartzen duena. Bai. Baina bintzat, ideia bat iten zara, zer dakarren, ez? Oinarrian beti hau. Bai, holan oi asko bat agertzen da, sua asko daukienean, ze batzuk, pikantiak izaten die, bai, badauz, zapore pila bat. Nire gustatzen gatik guztia, ze, bueno, Bilbon badagoelako denda bat, supermerkatu bat, Asiako eta produktuak saltze dituztela pila bat, eta da, ramenen pasilua da, baina ikusgarri xa, da, luze-luzia dau, beteta nik esaten dut, joain, beste mota egongo die. Eta bai. Bai, badaude, eta, bueno, itxuria dau. hemen Julenek, esan diu, ramendegi bat bere etxe azpian olako jatetxe bat, ero ireki dutela, eta ramena saltzen besterik ez dutena, orduan, bueno, zerbait izango da, baita, janari azkarra, eta hemen beti esaten duguna, egongo dira. Aukera zabala, kalidade ezberdinak, eta, bueno. Eta guzaintzen bozu, ze aukiko da honek egarrixok? Zer ez dugu. Erakatza, zozele horra, bueno, botako zau. Hori da, hori da, izaten dira gainera, honek guztitu zunien, oiazko zapore duna, aragi zapore duna, gamba zapore duna. Eta, bueno, gambak ikusi ere ez ditu egiten, sopa horrek, noski, ikusi ez ditu egiten. Eta horrek, hori, zaporea daukate horrena, baina hautzak ematen diote. Eta egia da, bueno, honek, pelota, esku pelota erolako marka batek ere ez dute patrozinatzen erabili da, holako sopak potoan saltzen dituztenak, ez? Da, bakarrik, zukin behar duzu potoa hartu, zabaldu ura bota, eta urberua, eta tapa jarri, eta bera bakarrik Bai, horrek ospetsuak izaten dira. Bueno, azkenean, bakizu. Erosotasunera jotzen dago jendeak. Kile Jenner, nor da Kile Jenner? Kile Jenner? A ver, zuk eta... Holan esan da, nik bestak izen da, ba. Ez da gizu? Kylie Jenner. Kylie Jenner. Kylie. Ez que, Julen da patrietortzen dienen da, bai, ez dakit dago famatu indu, ez dakit no, ez dakit no, gero, Jennifer Orals, eta nik, danak, eta horre zein txino izaten da, bada, Kylie Jenner, zein da Kylie Jenner? Diru asko dauka, hori bai. Diru asko dauka, bai, eta da Kim Kardashianen aizta bat. Eta nor da Kardashian, nor? Kardashian? Kim Kardashian. Eta di nor da? Estatu Batuetako gizon aberats baten alabia. Oso famatu inzana, bueno, holan aldizkari baten argazki komprometituak eta jartia batik. Orduan... Eta bera dirua, osea, aberatza zer da, aita gandik dirua jaso, Bai, aita oso famosua da. Oso famosua esan da, orduan, bueno, hortik intzaben dirua, baina gero horrezkero bebai eurak, bueno, enpresaria eta bilakatu die. Bai. Eta hor da, biz, eta, bueno, berak jarri zauen errezta bada, hau ramen sopa, hemen gurinetan jarri duguia egositxako ramena, ointxe, arrautzia ingotzau. Bota, eta gutxinaka, gatzaputxo batekin. Arrautzan askia. Hori da. Bueno, antzan Forbes aldizkariak, 21 urtekin, esan zuen, bere kabuz aberaztutako, osea, haitan oinarri hon bat eukingo zuen, ordain ja koltxoi hon batekin jongo zan. Hori beti izaten duguna, ez? Asko arresten du horrek, arrizgatzeko garaian. Bere kabuz, aberaztu den gaztena. Ez, bilionaria neska gaztena. Bilioi bat. Bai, bilioi bat irabazi zauela, ez? Bueno, kontua da, ondo saltzen dakiela, eta sare soziala gainera hiltzen ditu, ero bere sare sozialak, bere produktuak eta saltzeko, eta tartean... Egiten dauna da produktu kosmetikoak eta. Eta tartean, errezetan bat edo Instagramen. Baina, gaur egun sare sozialena egia da, zuk publizitatea nahi bazuen zurea, ez? Edo esan, zut denda badaukazu, eta ezagutzen eman nahi zara, ez? Normalean kontratatzen duzu enpresa bat, hori egiteko, ero zuri saltzeko, ero publizitatea zuri egiteko, baina honek, berak horren beste jarraitzaile dituen ez da, bere sare sozialak erabili, eta horrekin aurreztuko du gainera, platerra. Platertxo bat, olan sakona hau zerbitzatzeko? Bale,
Orduan honek berak, dena berak iten du. Bai, dan itxen da berak. Orduan aurrezten da olako txintxin batzuk, eta... Sare sozialen, garrantz, egia esan, gaur egun, marka sare sozialetan ibiltzen bazarete, gaina badakite bakoitza ize gustatzen zaigunero, niri normalean olakoetan ibiltzen naizenean beti, kirolarekin zerikusia, ero mendiko lasterketak, ero bizikletarekin zerikusia daukaten gauzak, eta errezetak agertzen zaizkit, eta gero publizidadea, sartaiak, eta, zenbat sartai etortzen zaizkidan? Ni txakurrak pila bat. Txakurren kontua? Saltzen zatenean nolako, algoritmoa da gertatzen txakur txikixen argazkixak, beti? Ni txakurren asekulaz. Ni txakurrak olan saltxitxa, olan ogia bitartean da sartu da. Txakurtxoak, ez? Txakur beroak esaten dena, baina bestela, niri, eta azken aldean, pasada da sartaiena. Sartai pia publizidadea gertzen da Gordon Ramsayen sartaiak eta erosizazu zetau 1.200 euro dezen. Hori da, ondo ezagutzen dut zuelako, ni 1.200 euroko anuntziok eskata gertzen. Sartai batek ez, denak. Zukaldiako katxarreri guztia. Oso ondo. Baina ez dut erosi, Hementxe gure ramen sobra sopa. Beraz, ezagutzen dut zuen ondo, hori iragarkixetan eta... Publizidade hori egia da gero beste lagun batzuekin hitz egiten, da berai saltatzen diolakoak, eta... Denei esaltzen gaituzte, Bai, hori bai. Patre, eskara inor libratzen, eta hemen behin maioetan itzen dugu, adimen artifizialaren inguruan, eta gero eta gehiago entzuten den zerbait da, baina, etorri bada, gelditzeko etorri da, eta... Mizei, gora eta bera. Zer luzera dukate hauek? Momentuz badauki elusia. Hauek, zatiekin ez dituzte saltzen, ez? Ola, natalekin oiasko hori. Ez, normalien horrek, garrixak eta zigorrak esan dauena, beti izaten die hautxian, eta hautxian izate itxustenak, izaten die, hor, saldak, belarrak, itxen dut zeo edo, hobetu edo? Nik, benetako ramena besteak ez sobrekoak, Hau da, azkenean, paella bat bezala, edo arroz baten bezala. Garrantzia, sukaldariak ontaz dakitenak, ematen diote, saldari. Salda hon bat, zurrez berdinekin, ordo luzetan indako salda bati ematen diote garrantzia, eta azkenean ramena eta hau arroza bezala da, zaporea, botatzen diozuen, hau tzena. Azkenean hau, eta hori dana batera saltzen dagoela, baina hasien zuk salda batein eta pasta bat erosi, da hori da salda, pastakin egoztia da daulako ramen askar bat itxia. Baina zurete uneoa gustatu zait, Patri? Honek arrautzaren kontu hau, eta... Eskerrik asko. Hor gurin pixatekin nore eta gustatzen zait. Entxe etiketa uko hau txorinen igotzen dugune Instagramen Kylie Jennerrei, da... bidaltzo esku... Milioitxo batekin nahiko dago. Hori da. Gara holan tontokat. Bixar arte, bixaria hastia bukatzen da. Beraz, errezeta bi goxau bikoitxu. Hemen izan gora bihar. Agur.